Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on eta ongi etorri apirilaren 15eko saiora. Apirilaren erdira ailegatu gara, astelehena da, aste berri bat hasiko dugu eta korrikari gabe atzo bukatu egin zelako Gasteizen. 11 egun izan ziren, korrika arrakastatsua izan da aurtengoa ere eta hemendik 2 urte barru, bueltatu egingo da. Euskararen aldeko ibilbide edo martxa hau Euskal Herri osoa zeharkatu zuen, Xaloa Telebistak jarraitu egin du, bai Iruñ herritik pasa izandakoa eta baita Baztan Bidasoa aldetik, hasieran ere izan ginen Garesen, eta esan bezala orain, irudiak ditugu disfrutatzeko, errepikatuko ez direlako hemendik 2 urte pasa arte. Orduan, gaur, apirilak 15 esan dugun moduan, bi elkarrizketa izango ditugu platoan, eta parlamentuan ere izan ginen, baina ez parlamentuko galderak egiteko, astero badakizuetelako, parlamentuan izaten garela gai konkretu batekin, parlamentariei galdezka, baina kasu honetan parlamentuan izan gara Koldo Martinezi, elkarrizketa egiteko hauteskundeei begira. Pasa den astean hemen, 28rako hautagaiak direnen EH Bildutik eta Podemosetik hautagaiekin izan ginen, eta oraingoan parlamentuan izan gara, esan bezala Koldo Martinezekin. Hori saioaren amaieran botako dugu, beraz, itxoin beharko duzue, dena ikusi arte, ze nolako elkarrizketa izan den deskubritzeko edo ikusteko. Aurretik orduan bi elkarrizketa esan moduan. Alde batetik, arte kontuak izango ditugu mintzagai, grabatzailea edo xilografia lantzen duen Aitor Razkin izango dugu, ikastaro bat eskaintzen dago urte osoan zehar hemen Iruñean, eta orain berri bat hasiko du Atarrabian. Apirilaren 30ean hasiko da, asteartero jarraituko du maiatzean zehar Atarrabiako kulturgunean, eta orain apuntatzeko epea irekita dago, xehetasun gehiago gero elkarrizketaren momentu horretan. Eta jarraian, bigarren elkarrizketan, orain errenta aitorpena egiteko garaian gaude, eta, badakizue laukitxo bat badagoela beti, eta hor aukera ezberdinak daude markatzeko edo ez markatzeko, eta, markatzearen garrantziari buruz hitz egingo dugu bigarren elkarrizketa horretan. Eta zuk zer markatzen duzu deritzon kanpainaren baitan, izango da elkarrizketa hau, esan bezala azaldu egingo digutelako zergatik den garrantzitsua laukitxo hori, baina hori ere, hori sakondu egingo dugu gai edo afera hori elkarrizketan. Orain has gaitezen aurreko edukiekin. Ikusi dezagun zer nolako agenda dagoen Iruñerrian. Apirilaren 17 arte Iruñeko Arte Eskolak aniztasun hasi berria deritzon erakusketa hartuko du. Ikasleek osatutakoa da eta sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 6etan Iturramako Zibiboxean eta zinemako heroiak deritzon zikloaren baitan Amama pelikula proiektatuko da. Doakoa. Bihar arratsaldeko 7:30etan herriko tabernan bertso saioa Irati Maulejo, Josu Sanjurjo, Iker Gorosterraztu eta saioa Alkaizaren eskutik. Sarrera libre. Bukatzeko asteazkenean eta asteazkenero urtarriletik egiten den moduan, arratsaldeko 8etan Garazi tabernan mikrofono irekia, asteazken susmagarriak izenburua daukate, saio hauek eta sarrera libre. Orduan platoan bi elkarrizketa izango ditugu eta horrekin joango gara orain. Lehendabizi Aitor Razkin xilografoa izango dugu, izan ere estampa bat egingo du gurekin, baina aurretik hitz egingo digu orain hasiko den ikastaroari buruz. Atarrabian izango da, apirilaren 30ean hasiko da, asteartero jarraitu egingo du, eta esan bezala orain xehetasun guztiak. Eta jarraian, bigarren elkarrizketan, izango dugun horretan, Orain errentaren aitorpena egiteko garaia da eta horren barne laukitxo bat dago eta ze nolako garrantzia duen ikasiko edo jakingo dugu oraintxe bertan. Apirilaren 30ean Atarrabiak xilografia ikastaro bat hartuko du eta gaurkoan hemen daukagu Aitor Razkin zuzendu egingo duena. Arratsalde on eta ongi etorri. Arratsalde on, bai, mila esker. Ongi. Bai. Bai, bai, hori, orain izen ematepea irekita dago, ez? Bai, hori da. Printzipioz, aste honetan edo jada azkenak apuntatuko dira, eta jada 30ean hasiko gara. Bai, ez da egun bakarrekoa izango, baizik eta egun ezberdinetan. Ez, izanen da bai apirilaren azkenen, eta bai maiatzaren astearte, bai, astearte guztietan, 21ean izan ezik. Eta zertan datza xilografia? Xilografia azken finen bada, zu egur edo linolio zati bat izanen duzu, eta guien bidez hutsuneak sortzen dituzu, eta gero horri tinta ematen diozu, eta gero paper edo oihal baten gainean estampatzen duzu. Bai, grabatuak egiteko irudiak Bai, edo esaldiak edo zein... Bai, edozein irudi, edozein esaldi aldrebes idazteko abilezia baldin baduzu, eta hori gero, ba, estampazio bat edo estampa bat egiten duzu. Noiz, bueno, inprimaketa bide oso zaharrena da, ez? Izan. Bai, oso bide zabala izan du gainera. Xilografia hasiera batean bazen, Persia edo Orienten edo behintzat, bertan egiten zuten bazen oihalak eta arropak dekoratzeko egurrak lantzen zituzten eta gero estanpazioak egiten zituzten arroparen gainean, bari, oihalak horren lauak ez izateko. Gero xilografia erdi aroan edo sortu zen hemen Europan? Bai, Europan sartu zen, ba hori, erdi aroan edo. Eta badugun lehenengo xilografia ez da paperean, baizik eta egurra heldu zaigu papera da, imaginatzen dugu hori denboran zehar desagertuko zela, baina badugu lehenengo matrize mediebala edo erdi arokoa. Orduan izan daiteke egurran, oihaletan. Bai, matrizia edo oinarria beti, ba hori, egurra, linoleoa, zintasola izan behar dira, soporte zurrunak edo oinarri zurrunak, baina gero estampa bai paperean, oihalean, egurrean edo edozein eremu lauean estampa daiteke. Orduan aplikatu daiteke edo arropa egiteko, edo, Hori da. bai. Bai. Ez dakit, bueno, surf egiteko taulak edo denetarik. Bueno, ura aguantatzen duen tintarik topatzen baduzu, ba, zergatik ez, egin zitekeen. Bai, gero agian aplikatu beharko litzaioke beste produkturen Bai, lakaren bat edo Bai. gainean eman eta zenbat irauten duen. Bai, diseinatzeko hori, aukera bat. Hori da, bai. Bai. Zure kasuan nola sartu zinen mundu honetan? Nire kasuan, jada, unibertsitatean, Euskal Autonomia Erkidegoko Unibertsitatean lantzen zen, bai xilografia eta bai grabatu, mota ezberdinak garatu egiten ziren. Gauza da, bigarren mailan edo badagoela, hautazko, ikasgai bat, baina hortan ez zitzaidan gehiegi gustatu, baina hau bai, nire amodio edo esan dezakegu, laugarren mailan izan zen. Ba, gero nire tutorea izandako irakaslearekin eta harrekin hasi nintzen jada grabatuaren munduan gehiago sartzen. Arte ederrak ikasten zenituen? Bai. Bai. Eta, orain ikastaro bat, hemen Atarrabian. Bai, hori da, Atarrabian hasiko gara orain, baina dena den, jada kurtso oso bat daramagu Iruñean beste xilografia ikastaro bat egiten. Eta nori zuzendutako ikastaroak dira, edo nork egin dezake? Pixkat arte eremuan gustoa duen jendeari, bai, euskaldunei ze euskaraz izanen da, eta adin guztietako jendea topatu dut orain arte, beraz, jendea, artea maite duen jendeari eta kuriosidadea duen jendeari. Bai, jendeak ze harritzen zaio, ez dakit, ikusi duzun jendeak, espero zuena aurkitu du ikastaroetan? Nire ustez ez, xilografia nahiko berezia da. Ez Ez duzu oso argi ikusten ze egiten ari zaren, are gehiago matrize bat baino gehiago lantzen ari bazara. Zuk egurrean gauza bat ikusten duzu, baina gero paperera eramaterako orduan guztiz ezberdina ikusten da. Eta gainera ez du zerikusirik, hemengo xilografia edo xilografia japoniarra edo dena delako xilografiak, denak oso ezberdinak dira eta emaitzak arras ezberdinak ere. Eta zer da aldatzen dena? Hemengo xilografian orokorrean, hauetan bai landu daitekela, bai linolioan eta bai beste oinarritan, hauek bai dute, tinta graso edo gantzezko eta oliozko tintak. Beraz, oso ongi hartzen dute edozein oinarritan. Xilografia japoniarrak baduna, bada akuarelakin egiten dela, eta honek behar du egurra, lan egiteko. Egurrak ura eta pintura xurgatzen baitu, eta gero hori, paperera eramateko egokiagoa da egurra egitea, egurrekin egitea. Eta, orain arte, bueno, Iruñean ze nolako ikasleak dira iruñekoak? Jo, mota askotakoak izan dira, izan ditut, bai, arte eskolatik etorritako neska bat, ebanisteria lan duzuna. Nire klasekide batek ere apuntatu zen, bai, ere arte ederretan agian motz geratu zena honekin. Eta gero, bai irakasle ohiak, institutotan irakasle izandakoak, baina ez artekoak baizik eta bata uste dut ingeleseko irakaslea zela, beraz ez du zerikusirik honekin. Beraz, nahiko ezberdinak izan dira topatu ditudan ikasle guztiak. Eta nola aterako dira edo ateratzen dira kurtsotik, ikastarotik? Ze baliabidekin edo ezagupenekin? Behintzat, haien kabuz, estanpatzeko abiliziakin bai ateratzen direla. Materialak nonbait topatzen badituzte eta lan egiteko prest baldin badaude, behintzat ikastarotik ateratzen direnean haien kabuz estanpatzeko abilezia dute. Kasu honetan, Atarrabiari dagokionez, nondik sortu da ekimena? Nirekin Karrikaluzetik, Harremanetan. harremanetan jarri ziren, bai. Eta haien eta nire bitartez, kurtsoa aurrera atera genuen. Eta nola garatzen da kurtsoa? Lehendabiziko saio horretatik edo individualak dira? Ez? Ez, izanen da, hilabete osoan zehar garatuko dugun lana, eta hasiera batetik, pixkat teoria eta jendeak, bai, labana lehenengo egunetik ezartzeko, pixkat jakin dezaten, baduten arriskuak edo badun gauza ezberdinak, eta gero, pixkanaka haien bidez, egurra edo linolioa lantzen hasiko dira, eta, behintzat estanpen bat egin dute, imajinatzen dut. Eta gero beraiek, aukeratu dezakete nahi dutena estanpatu, sormen edo badago eredu bat. Bai, hortan askatasuna ematen dut, eta ikasleren bat kexatu egin zait, ze bada jendea bari, esaten ez badiozu, hemen nik zer egin, hemen, txakur bat egin, hemen etxe bat, ez badiezu esaten ze egin behar duten, batzuk kriston denbora ematen dute horretan pentsatzen, baina ni nahiago dut haiek askatasuna izan dezaten haien lanerako, eta denbora gehiago behar badute, behintzat, astetik astera direnez, klaseak, astean zehar pentsatzeko denbora izango dute, eta aste oso batean ezin badute deus pentsatu, jada lagundu egingo diet, baina bai, printzipioz askatasuna izango dute. Emaitzak nola ikusi egin dituzu? Denetarik izan dira, ze ikusi dut, agian, zikinagoa den pertsonaren bat edo, xilografian ere ona dela, Zikintasuna askotan grazia ematen dio estanpari. Baina ikusi dut, mota ezberdinetako estampak ikusi ditut jada ikasleen arabera. Egia da, kurtso osoa daramagunez Iruñean egiten, eboluzioa ikusi dudala honetan, ze pare bat ikasle hasieran ikusi nitula eta esaten nuela, eta beno, saiatuko gara zer egiten, ikusi dut orain kurtso amaieran, jo, ja, kriston eboluzioa izan dutela eta Eta gauza ezberdinak eta ez dakit, berezia, bai izan direla horrelako ikasleak topatzea. Zerbait eraman behar dute edo materiala zuk ematen duzu, ze... Orokorrean bai, nik emanen dut materiala, baina gustatzen zait ba, haiek ere, nik zer dakit, ba, haien paperak eramatea edo gu biak ere, ni batzuk izanen ditut, eta bai klasekoak izanen direnek, eta bai nireak propioak, baina jendeak ere haien gubiak baldin badituzte, horrek suposatzen du gero etorkizunean haien bidez ere gauzak egiteko, ba, tresnaren bat izango dutela. Eta gero ba, bai arrabolak, bai tintak, bai guzti hori nik jartzen dut. Eta nola antolatzen da saio bakoitza? Edo ez du egitura... Ez du oso egitura itxirik, ze nik ariketa bat planteatzen diet. Esaten diet, ba, nik zer dakit, erregistroa eta ze zenbat tinta erabili behar diren, egurraren tamaina ere, eta gero horrekin ba, askatasuna ematen diet. Askotan bai esaten diet, ba, kontuan izan, gero bizpairu koloretan egin behar duzutela, eta erregistratzeko forma bat izango duzutela hontan. Beraz, oinarri batzuekin, haiek askatasuna dute gero lan egiteko. Orain arte, Iruñeko kursoan, ba, bai xilografia normala eta bai xilografia japoniarra landu dugu. Eta egin ditugun ariketa guztiak arrazoi ezberdinak izan dira. Eta gertatu egin zaizu norbaitek ez dakit, ba, gero gehiago sakondu egin duela etxe, bueno, ez dakit, hemen Iruñean adibidez oraindik martxan da ikastaroa, ez? Bai, jada azkenengo hilabetea geratzen zaigu bukatzeko, baina bai. Badut, lehen esan dudan ni ikaskide hau, ba, gero klasetik kanpo geratu gara ere estampa gehiago egiteko eta ni materiala dudanez eta bera lekua dunez, ba, gure kabuz ere estampatzeko ere izan elkartu egin gara. Bai, egiteko lekuari dagokionez, edozein lekua ez da aproposa izango. Ez, beno, xilografia japoniarrerako bai. Ze bada oso etxeko gauza, gauza txikiekin eta gainera akuarelekin egiten denez, nahiko garbia da egiteko. Baina beste xilografia, beno, ez baduzu torkulurik erabiltzen eta eskuz ez estanpatzen baduzu, errazagoa da ere etxean egiteko. Ze hori bada, grabatuen artean xilografiak dun onura edo abantaila. Ze beste estanpatzeko teknikek torkuloa behar dute, eta bada kriston makina handia, espazioa okupatzen duela eta nahiko garestia, baina xilografia, material japoniarrarekin bertako xilografia egin daiteke ere. Ikastaroetaz gain, zure proiektuak dituzu, ze nolako, hori gauzak sortu dituzu xilografiarekin? Xilografiarekin, egin nun orain dela hilabete bat edo, geltokin egin nuen erakusketa bat, eta bertan sartu nituen, ezagutzen ditudan estanpatzeko teknika guztiak, eta haien artean xilografia. Xilografiatik, sartu nituen pare bat maskara, eta hortaz aparte, estampa mundutik, ba, pare bat ferietan egona naiz, gero ekainean beste feria batera joanen naiz Sarrigurenen, eta bertan eginen dut, erakusketa bat ere xilografiaren inguruan. Eta adibidez, kamisetak edo horrelakoak diseinatu egin dituzu? Bueno, kamisetak zerbait esateagatik, baina. Bai, kamisetak diseinatu egin ditut. Gainera, bueno, gaur daraman, bai, pentsatu dut, gaur bai. daraman kamiseta nirea da, gauza da serigrafia zela, ez xilografia, baina bai eginak ditut, bai kamisetak eta bai diseinu ezberdinak ere sortu ditut jada. Orain ikusteko aukera izango dugu, ez? Ze nolako Bai, estampa japoniar bat, edo behintzat pare bat kolore egiteko materiala ekarri dut. Ez dugu haren osotasunean ikusiko, ze oraindik bukatu gabea dago, baina beraz, pare bat kolore ikusteko, bai, egonen gara hemen ikusten, bai. Eta gero, zure lana ikusteko nonbaitera jo dezakegu webguneren bat edo zurekin harremanetan jartzeko ze modu daude? Bai, bueno, orain hasi berria naizenez, karrera orain dela 2 urte bukatu nun, ba, oraingoz, nirekin kontaktuan jartzeko, ba, Instagrama da. Badun bide bakarra. Eta pentsatua dut, ba, hemendik denbora batera, ba, webguneren bat sortzeko edo, baina oraingoz Instagrametik bada, soilik. Eta hor, zure erakusketen berri ematen duzu eta Bai, eta egiten ditudan, ba, estampen berri edo marrazkien berri ere. Azkenen bada, ba, nire Lana zabaltzeko, eh? Bai, eta kontu pertsonala, orduan. Ah, bai. Nahiz eta tontakeriren bat sartu, ba, orokorrean marrazkiak eta sartzen ditut. Ba, ederki, ez dakit zerbait gehiago azpimarratu nahi duzun edo Ba, ez, nahiko ongi geratu zait uste dut. Bale, ba, orduan ikusiko dugu orain, Bai, bale. erakusketa. Orduan, orain zer da egingo duzuna? Egin nahi ditut pare bat kolore, orain lantzen ari naizen, lanaren inguruan. Badirela 9 koloreko, estampa, baina oraindik bukatu gabe dagonez, ba, lehenengo biak emanen ditut, pixkat, ba, ikusteko nola lantzen den estampa japoniarra, eta pixkat erreferentzia bezala izateko. Japoniarra esan duzula dela garbiagoa edo errazagoa edozein lekutan egiteko. Bai, hori da. Ez du horrenbesteko materialik behar, baina zailagoa da ere lantzerako orduan. Zailagoa zergatik? Estampa japoniarrak, normalean kolore gehiago dituelako, paperaren hezetasuna berezia delako, akuarela ere kontrolatzeko zailtasuna dagoelako, badira zailtasunak bata bestearen gainean jarrita, eta aparte ere eskuz estampatzen dela. Eta erabiltzen dituzun materialak zer da bakoitza? Ba, hau bada, ni neuk egin nun barena. Barena bada estampa japoniarrerako erabiltzen den tresna, baina normalean Japonen, bambuzko hostoekin egiten dute eta kriston abilizia dute hori egiteko. Gero, ba, badira ni neuk egindako akuarela batzuk, badirela, ba, akuarelak. Akuarela sortzeko badira soilik goma arabigoa eta pigmentua urarekin nahasia, eta hau badela arrozkola. Bada, arrozaren almidoia sukaldatuta eta pixka eta dentsuago egoteko, eta egiten duna bada, nahastu egiten direla bai egurra, pigmentua eta papera. Eta garrantzitsua da estampa japoniarra egiterako orduan. Dena organikoa? Bai, bai, pigmentu batzuk izan ezik, bai. Goma arabigoa naturala da, arrozkola ba ere etxean egindakoa. Orduan bai, dena nahiko garbia. Eta zer da horrek suposatzen duena? Ba, honek daukan arazo nagusia bada, arrozkola, egun batetik bestera egin behar dela, edo gehienez bizpahiru egunetan, ze zapuztua egiten da. Orduan, etxeko arroza denean, ba, bai, aldatu beharko duzu, ba, aste batetik bestera egiten baduzu. Baina Japonen adibidez, saltzen dituztela, kolazko poteak, ba, bertan ez dute horren besteko arazorik horrekin. Dena den, lagun japoniar batek esan zidan, arrozkolarik ez bagenun, patatakolakin ere egin zitekeela. Ez dut inoiz frogatu, beraz ez dakit nola geratuko den. Nahiago dut nire kola, sukaldatzea. Ta orain arte zer da egin duzuna? Hor egurra da, ez? Bai, hau bada egurra eta estamparen lehenengo bi koloreak, eman ditut. Izan direla, bai lehenengo horia eta bai gorria. Gero beste aldean beste hiru estampa ditut eta gero beste xaflan lau kolore gehiago. Eta hau aurretik zuk labanarekin egindako irudia da, ez? Bai, hori da, ni paper batean zirriborroa egiten dut, eta gero paperera, egurrera eramaten dut. Eta hemen, ba, labanakin eta gubiekin landu egiten dut. Eta horrela geratuko ziren lehenengo bi koloreak, izango zirela bai gorria eta bai horia, eta falta zaizkit oraindik 7, beraz, ba, dantza munduan jakina dena, ba, agian ezagutuko ditu bi pertsonaiak, baina kolore guztiak ez egon arte, ba, ez dakigu ze aterako den. Papera edozein paper erabili daiteke? Estampa japonerako ez, ze behar dugu ura xurgatzen duen papera. Beste estamparako bai, ze askotan lehorrean ere estampatu daiteke, beraz edozein paperek balio du. Baina paper japoniarrarentzat, hobe da, ba, kotoizko papera edo paper japoniarra, hori ere egokiena izango zen, baina printzipioz estampatzeko papera. Orduan horrela geldituko litzateke? Bai, beste koloren bat ematen ez badiot, bai. Agian hirugarren bat emanen diot. Ja, beltza nola geratzen den jakiteko. Lehenbizi bari, egurra bustitzen dugu, gero kolorea xurgatzeko. Asko busti behar da, gero gehiegizko ura kentzeko. Vale. Eta beno, a ber, nola egiten dugun. Hori akuarela delako. Hori da, bai. Akuarela, urakin hasi. Pixka bat urtsuago geratzeko. Eta esan dugu orain martxan dela Iruñean, ikastaro bat eta hasiko dela 30ean beste Hori da, bai. Atarrabian. Iruñekoa jada bukatzear dago, azkeneko hilabetea falta zaigu. Eta Atarrabiakoa, orain hasiko da, beraz. Apuntatzeko aukera dago oraindik. Hori da, bai. Eta nola egin dezakegu inskribaketa? Kulturgunean galdetu dezakegu, ez? Bai, hori da. Bestela Karrikaluzekin kontaktuan jarri, bai. Bai. Eta haien bitartez egin daiteke inskribapena. Aste artero izango dela maiatzean zehar. Hori da, bai. Apirilean hasita eta maiatzean zehar izanen da. Hortxe. Eta gero marrazkia sortzeko kontutan hartu behar da, neurriak eta abar, ez? Hor, Bai, dena irudi berberetik sortzen da. Eta gero, paperaren tamaina kontuan izan behar da, eta ze puntutik hartuko duzun erregistroa. Erregistroa dela zer? Erregistroa bada, irudia eta orbana nola enkajatuko duen, medioa edo teknika. Eta horrela geratuko zen, bai, hirugarren tintarekin. Bai, forma badoa forma Bai, badoa hartzen. jada itxuraren bat izaten. Ba, mila esker, Aitor. Zuei, deitzeagatik. Hurrengora arte. Ja, berdin. Saioari bukaera emateko, saioari, programari, Koldo Martinezi parlamentuan egindako elkarrizketa utziko dizuegu eta horrekin agurtzen zaituztegu. Eskerrik asko, hor egoteagatik, Xaloa Telebista aukeratu izanagatik eta bihar kontu gehiago, bihar arte.